adierazpen askatasuna, funtsezko giza eskubide izanik ere, desagertze bidean dago Espainia. Aldiz, gure ustez, aurreko larun batean gertatutakoa, estatu espainolaren izaera antidemokratikoaren ondorio logiko bat da. Bertan egon ziren milaka eta milaka katalanek, bertan egondako milaka eta milaka euskaldunek, gure ustez, bai Kataluniako eta bai Euskal Herriko gizartea ordezkatu egiten dute, eta aldi berean ordezkatzen dute bai Euskal Herrian eta bai Katalunian sentitzen dena, gizartearen gehiengoak modu kolektiboan sentitzen duena momentu honetan Estatu Espainolarekiko. Beraz, uste dugu Estatu Espainolaren etengabeko inposizioaren aurrean matxinatu egin diren bi herriren sentimendua baino ezela agertu Camp Nou estadioan.